uste den momentu honito. Guzela Ratxaletako kanpo zail batean jokatzea, azkenengo 3 partiotan ikusi jo, horren Maginola buelta bentze zarautzen kontra etxin galduteko partio horri, eta nez da hundien jornada asko gehatzen irutzago bentsete kontraxo bat izango gara liga bukaeran hor burueken egiteko gara, eta taldien momentu ondan irutzago ondo aiatzen gara. Ni uste lehenengo bian garantzitsuna guk iziti dela. Geu dagoen maila betxetan aldan neurrixen urreatzia, geure fuela aldan mineto bexenetan ematie partiun ziar, eta gero togatzak gunina Ratxabarretak egutzitu momentu honenetan, lehenko aztin arrazaten kontra euki genuen defensiboki bentzet ondo jarretie eta jakitie sufri berdanin, sufritzi ez. Ni uste zarautzen kontra nahiz da galdu, ez genula partio baten galtzeko, orduan sentsazio aldetik ere galduteko partioa nahiz da izan, ni uste taldik ikusi zula, beste taldik bere meritu entzitula eta azidente txikioat eguen nula, ezin diteula etxego partioan iguela frontaute irabazi, baina gero iruneako ginen, kanpo zail baten, eta kanpo topa genuen bezala uste punto hon bat ataren nula kanpo zail baten, eta gero urrongo 2 partido beti ziteia zaiek irazti ezegiran joatzen jutzunik, irazi diteu, 6 punto atatago ez, eta banirutzago, Ratxabarretak mongo dela, aldan neurrizioen 2 puntuak hartzea, eta ezin baldin behi irukarri, puntu bat egin dugu ez.